Bueno, hartzaldean guztioi, hartzaldean ondarribi eta eta beste tokietatik ere etorritako guztioi. Hemen gaude, berriro irabasteko ambizio guztiarekin eta itxaropen guztiarekin. Urte hauetan lortu dugunari segida emanaian. Eta gaur hemen balinba gaude. Euskal Herria bildu onaino iritsi bada Urte luzeetako milaka eta milaka herritarren bultzada eta determinazioari esker izan da. Zuei guztiei esker izan da, zuei guztiei. Gu guztioi esker. Eta horrexegatik sinetsita gaude, oraindik ere urrutirago iritsi gaitezkeela. Oraindik ere asko dugulako egiteko. Eta argi eta ozen diogu, ezkara, ezkara konformatzen, Gayago Naidubu. eta escara conformatzen no nos conformamos, porque la sociedad vasca es una sociedad plural, euskaldun progresista y abertzale, feminista y preocupada por la tierra, por el planeta y por su devenir. Somos una sociedad que reivindica todos los derechos para todas las personas, sean quienes sean y vengan de donde vengan, sientan como sientan sean como sean. Una sociedad que no se calla, que no quiere mordazas, que tiene memoria y que la reivindica de forma inclusiva y democrática. Una sociedad con valores profundamente solidarios, republicanos y antifascistas. Y una sociedad, somos una sociedad que quiere decidir libremente su futuro. Quiere decidir libremente sobre las cosas que le afectan y le preocupan. Eta beste hainbat gauzen artean, Euskal Herria Bilduk ekintzekin erakutsi du kez, kesk, bere kezka pentsioak hobetzea dela. Ezker subiranistak lortu zuen akordioa alargun pentsioen eta kotizazio gabeko pentsioen zenbatekoa dituz. Beraz, frogatu dugu, ez karela hitz honetan geratzen. Pentsiodunen alde diar dugula ere, erakutsi dugu Madrilen. Atzo, beti bezala, harreta hondiz jarraitu genituen pentsiodunen mobilizazioak eta erreklamazioak. Eta gure konpromisua argia da: pentsioak hobetzeko lanean jarraitzea. Eta hori ez da kontu txiki bat. Ez da kolektibo horri bakarrik eragiten diona ere gizartea zaintzeaz eta babesteaz ari gara. Eta helburu horren defentsan erakutsi dugu hitza dugula eta fidatzeko agarela. Uztailaren hogeita iruan, Euskal Herria bildu gehiago izatea behar dugu. Indar gehiago izateko. Gehiago izan behar dugu mil, mila eta larogei euroko gutxieneko pentsioa lortzeko. Pentsio dunek eskatzen duten bezalaxe gehiago izan behar dugu politika publikoak pentsiodunek eskatzen duten norabidean kokatzeko. Gehiago izan behar dugu, gehiago eta hobeto lan egiteko gure herriko jendearen interesak defendatzeko. Entre otras muchas cosas y otros muchos logros que hemos conquistado en, en Madrid en esta legislatura, Euskal Herria Bildu ha demostrado con hechos que su ocupación y su preocupación es mejorar las pensiones. Fue la izquierda soberanista la que consiguió el acuerdo para aumentar la cuantía de las pensiones de viudedad y las no contributivas, esas pensiones de miseria. Por lo tanto, hemos demostrado... Que no nos quedamos en las buenas palabras. Hemos demostrado que actuamos en favor de los intereses de las y los pensionistas. Ayer seguimos con atención, con mucha atención, como lo, como lo hacemos siempre, en las movilizaciones de, y las reclamaciones de los pensionistas y las pensionistas. Y nuestro compromiso es claro. Vamos a seguir trabajando para mejorar las pensiones. Lo vamos a hacer en esta próxima legislatura. Porque esta no es una cuestión menor ni como algunos puedan pensar, repercute únicamente a este colectivo. Estamos hablando de cuidar y proteger a la sociedad. Y en la defensa de ese objetivo ya hemos demostrado que somos de palabra y que somos de fiar. El 23 de julio necesitamos que Euskal Herria Bildu sea más, para tener más fuerza, para contar con más fuerza. Necesitamos ser más para conseguir ya, desde ya, una pensión mínima de 1.080 euros, como reclaman los pensionistas. Necesitamos ser más para situar las políticas públicas en la dirección que reclaman los pensionistas y que la ciudadanía necesita. Necesitamos ser más para trabajar más y mejor para defender los intereses de nuestro pueblo. Para eso necesitamos ser más. eta bizi dugun egoeraren aurrean, Euskal Herrian, egoera honetan, Euskal Herrian ezkerreko boto bakar bat ere ezin da bidean geratu. Onartu ezin dugun luxu bada hori. Boto guztiak aprobetsatu behar dira, eta Euskal Gizartearen eta Gipuzkoaren gehiengo haundi batek eskatzen duen norabidean kokatu. Itxaropenaren norabidean hor jarri behar ditugu gozkak. Y lo tenemos que hacer, tenemos que colocar los votos En la dirección que marca la esperanza y lo vamos a hacer con Euskal Herria Bildu, porque, porque somos de fiar, fidagarriak garelako, porque tenemos palabra, gaitasuna dugula ko, Oregazikerebai, gaitasuna dugula porque tenemos respuestas y sobre todo porque aportamos soluciones reales. Eta gaiago ingo du, ustaiaren o gaita irutik izango garelako, eta Senatuan. Geroz eta Euskal Herria bildu indartsuago, orduan eta eskubide gehiago, ongizate gehiago, berdintasun gehiago, aurrerapen sozial, gehiago eta buru jabetza gehiago. Porque somos garantía de progreso, somos certeza y seguridad, somos Euskal Herria bildu. Y estamos... Y estamos orgullosas y orgullosos de ser la voz euskaltzale, progresista y feminista de Euskal Herria en Madrid. Estamos orgullosas y estamos orgullosos. <coughs> Baya, arro, arro, oso arro, gaude, gusti retas. Oso arro eta gogotsu, gogotsu Gaudere, Berriro eta geiago, egingo dugu, esisan salanzaric. Erritarrekin sinatzen dugu kontratu bat eta kontratu hori betetzeragoaz. Ezaituztegu utxik egingo eta ez dugu etxiko gure herria askatasunera eraman arte. Gora guta gutarrak, gora Euskal Herria bildu eta gora Euskal Herria askatuta!